2021ko bukaeran Hernaniko komisaldegian salaketa bat aurkeztu zen. Salaketa honetan gaztetxo bat interneten bidez mehatxuak eta sexu abusuak jasatzen ari zela salatzen zen. Jokaera honi grooming deitzen zaio. Ikerketari esker egilea atxilotu izan zen. Gizon honek sare sozialetan neska gazte baten itxura hartzen zuen, ezta gaztetxoei eskatzen zien sexu argazkiak eta bideoak. Gero beraiek bidaltzen ziotenean, ba, mehatxatzen zitun ba, gehiago jasotzeko. Bigarren egile bat ere identifikatu izan zen. Hoiak, bigarren honekin, argazkiak beraien artean konpartitzen zituzten. Bilak jadanik espetxeratuak izan dira. Bi egile hauek eta gero sei gehiago identifikatuak izan dira. Bat Euskal Autonomia Erkidegoan, hau ere atxilotua izan da, eta beste bost gehiago Espainiako beste erkidegoetan. Umeak identifikatuak izan dira 8 Euskal Erkidegoan eta 33 Espainian. Da ere beste hain batzuk ere Hego Amerikan. Ba, gehien bat esan dudana, zure bizitzan ez duzuna egiten, zure bizitzan normalean ez duzuna egiten, interneten ere ez da egiten, sare sozialetan ez da egiten. Ez da zure klabeak ematen, ez dira argazkirik bidaltzen, konportamentu pixkat ba, burukin, besterik ez da behar. Eta gurasoak ere adi edo gona? Noski baietz, gurasoak beti adi on behar dira, noski. Zaila da beraientzat, baina hortan ibili behar dira.